Bueno, batez ere kontua da, nire ustez, duintasuna delako gakoa independentzia prozesu bat den. Askotan independentzia, edo antzeko kontzeptu ez, mintzo denean, hausnarketa komplikatuak egiten nahi dira, eta nik uste ez dela berrezkoa, gauzak askoz sinpleagoa direla. Ni konklusio hori pizkat atera dut batez ere atzerria joan naizena. Joan naiz askotan aldi izan duenan hainbat herritara, eta gustatzen zait, haien historia ezagutzea, haiek bere burua nola ikusten duten ulertzea, haiekin hitz egitea, bere burua nola definitzen. Eta galdera bat beti dago ikerketa horretan, ezta? Baina zu zergatik zara independente, edo aske. Eta nik uste hori leku guztian erantzuna oso erreza da. Ezke kontrakoa izango banitz, niretzako humilazioa izango litzateke. Ez da berez interes kontu bat. Ez dut ezagutzen independiente zen herri bat, beste bat joan zaio, nolabait esateko, proposamen ekonomiko bat eginez, eta ikusten du, niretzat interesgarria da, eta orduan nire independentzia baztertuko dut, eta beste horren parte izatera pasatuko naiz. Ez dut alako adibideak ezagutzen. Hori ez da nik dio dena, da esperientzia. Nire pentsaraten dit. Orduan gakoa ez da ni normalean entzaten dudan horretan. Argi dago, zu independentzia proposamen bat plazaratu nahi baduzu, esateatarako orain oso boladan dago hori, alde ekonomikotik niretzat interesgarriagoa izango da independente izatea, ezta? Bueno, garrantzitsua da esatea, proposamen independentista bat egiteko horrek behar duela, nolabait esateko, arlo ekonomikoan oso proposamen landua, zehatza, jendeak jakin dezan, hurrengo pausuan zer egingo duen beren bizitza maila edukitzeko. Baina hori ez da independentziarako grina pizten duena. Eta horre ere garrantzitsua da sumatzea historian hainbat prozesu independentista egon dira, eta orain badirudiena arrazionaltasun edo argudio kontu badala. Eta argudiak horti egon badira, baina oso garrantzitsua da eta ez da apenas aipatzen kontu horren emozionaltasuna. Enpresetan eta inteligentzia emozional askotan aipatzen da, eta normaltasunez eta kontzitzu garrantzitsu bezala. Politikan aldiz ez da aipatzen. Nik ikusten duena eta berriro diot hori ikusten dut, gertatu diren prozesu zehatzetatik, esperientzatik, beti prozesu independentista guztian badago grina bat. Jendeak badauka emozio bat. Norbatek ez badu sentitzen askatasunik esan momentu bakoitza harentzako kaltegarria eta jasangarria dela, ez du sekula prozesu independentistak burutuko. Argudioak behar dira, proposamen ekonomikoak oso garrantzitsuak dira, ezinbestekoak. Baina benetako muga, bai edo ez, arteko muga, da duintasuna. Ez baduzu sentitzen, librez izatea, zure duintasunaren kontra joaten dela, ez zara sekula independentziaraz joango. Hori da nire konklusioa, esan bezala, ez nik diodalako, baizik eta hori ikusi dudalako munduko hainbat herritan.